zain garai hontan iritsi zait horma hutsartan idazteko naiz gai umeak gorden ditu udazkenan lehortzen oztoen artean garaiak igaro diren arren besteak etortzeko dira zenbat aldatu zaren zehazte dio ginen baina begiek gauza bera esaten diagite zer moduz doakizu amets guztiak lortu dituzu nik beti lez jarraitzen dut nagusi plantak egiten ditut umeak gorden ditu udazkenan lehortzen oztoen artean garaiak igaro diren arren besteak etortzeko dira zenbat aldatu zaren zehazte dio ginen baina begiek gauza